Kaixo, Busra naiz, 23 urte ditut, jatorriz marrokiarra naiz, Usdakoa, Usda Berkan, daudela Meliatik nahiko gertu. Hernanin bizi naiz eta laizter 10 urte ingo ditut Hernanin bizitzen. Marrukosen 3 leku ezberdinetan bizi izan naiz. Lehenengoa Douarbulat Bonamar deitzen den herrian jaio nintzen, eta han amona, izeba, ama, anaia eta ni bizi ginen. Ze justo 5 urte nituenean aita Espainiara etorri zan. 8 urte bete nituenean beste hirira joan behar ginen bizitzea, hor beste amona genukan, eta amona bakarrik bizi zan, eta orduan bakarrik ez usteko ama, anaia eta ni joan ginen bizitzea berarekin. Gero handik 3 urtetan ama Euskal Herrira etorri bat zan, eta orduan erabaki izan anaia eta bilok izebaekin bizitzea. Izeba bizi da herri txiki batean, Suejia deitzen dana. Egia esan, oroimen gehienak edo freskoenak Suejian dauzkat. Herri txiki hortan bizi nintzen ni, anaia, izeba osaba eta 3 lingusinak. Orokorrean Marrukosen marrokiarraz hitz egiten da, baina justo Suejian dago beste hizkuntza bat deitzen dana amazigh edo bereber. Orduan Suejian 2 hizkuntza hitz egiten dira. Baina kuriosoa da, ze bereber gehienak erabiltzen dituztenak dira edo amonaizonak edo gurasoak, erabiltzen dituzte hezkuntza hori umeok ez ulertzeko. Orduan pixkat kuriosoa da. Marrokosen orokorrean ospakizun gehienak edo jaiegun gehienak erlijiosoak dira, musulmanak. Adibidez, ospatzen dira Arkumaaren eguna, eta beste jaieguna izaten dana Ramadana bukatzen danean, justo hurrengo egunean, ospatzen den eguna. Aita izan zen lehenengoa etorri zana honea, eta berak hartu zuen erabaki hori hain zuzen ere arrazoi ekonomikoengatik. Ze azkenean Marruekos konsideratzen da herrialde pobre bat, eta hor maile nabarmena handia dago, eta nahiko argi ikusten da, ze azkenean Marrukosen daude edo aberatsak edo pobreak, eta normalean pobreak lanbide txarrek edukitzen dituzte, eta egoera txarrean egiten dituzte lan. Ze nire aita hona etorri baino leheno agrikulturan egiten zuen lan, jende asko bezala, baina karo etzekan kontraturik eta etzekan inungo babesik. Orduan aitak aukera izan zuenean Espainiara joteko erabakia hartu zuen, bere familiarentzako etorkizun hobeago baten bila. Justo aitak eduki zuenean eta lan ez zeukenean, egin zuen eskaera bat guk, ama, anaia eta bilok hirurak alde berean etortzeko. Eta ezin zuen, orduan gurasoak hartu zuten beste erabaki bat,
bazala ama ere honea tortzea. Nire aitak egontzan urte desente Almerian, hor lanean, eta era administratiboa ja ondo zeukanean, erabaki zuen Euskal Herrira etortzea, ze azkenean hemen Euskal Herrian geneuzkan bi osabe izeba. Orduan justo eta ja hemen zegoen, ama etorri zanean, amak egontzan hilabete batzuk Andaluzian, eta gero ja etorri zan honea, gurasuak hasi zian lanean, eta orduan ja egin zituzten eskaera deitzen dana reagrupazion familiar guk etortzeko. Bisadua lortu genuenean, osaba batek ekarri zigun, egin zigun favorea, Marrokosetik, Hernaniaraino ekarri zigun, kotxez, barku sartuta, eta egia esan bi egun Hernania iristeko. Eta iritsi nintzenean, lehenengo urteak nietzako asko kostatu zitzaidan integratzea, ze azkenean ez neukan erlazio handirik gurasuekin, ez dakit, hemengo kultura, Marokoko kulturan oso ezberdina da, ez nekien ez da hizkuntza, ze azkenean gehienez banekien arabiera eta frantsesa, utzi behar nuen Marrokosen nire ikasketak, lagunak, nire herria, nire ikaskideak, nire familia, ze azkenean egizebakin bizitzen kriston erlazio handia sortu genuen, eta lehenengo urtetan egia esan gaizki pasan nuen, ze ez nuen lortzen integratzeko momentua edo ez nintzen ikusten hemen bizitzen. Batez ere DBH-en nik oso gaizki pasa nuen, ze DBH-en ez nuen lortu nire klasikekin erlazioak sortzea. DBH osoan bi lagun bakarrik izan nuen, lehenengo laguna ezagutu nuen lehenengo DBH-ko 2 urtetan, eta lagun horrek erabaki zuen DBH uztea, eta bestea azken urtean 4. mailan nun hasi nintzen erlazioa sortzen lagun horrekin, eta bestela ez nintzen kapasa kuadria baten sartzea edo integratzeko aukerak ere ez nituen esan, ze nik uste dut izan zala bai nire partez ez nuen hainbeste saiatu integratzen, baina beste aldetik ere ez nuen ikusten jendea prest zegoela nirekin komunikatzeko, nirekin hitz egiteko. Orduan niretzako kriston barrera handia zegoen bertako jendearekin erlazionatzeko. Eta bueno, adibidez ikasketetan egia esan kriston lana egin zuten nirekin institutuan, eta asko eskertzen dut, ze azkenean lagundu ziaten pilo bat. Gaur egun ja bertakoa ikusten naiz, sentitzen naiz euskaldun marrokiarra, ja ez naiz sentitzen kanpotarra. Nire ikasketekin jarraitzen dut, nagoela bukatzen goi mailako
ziklo bat, gizarte integrazioa, hor bertan egiten ari naiz lana, eta beste lan batzuk ere badauzkat, orduan, gaur egun oso ondo sentitzen naiz, eta hainbeste urteak pasata, azkenean ohitu naiz, gustoa nago, Hernanin bizitzen, ikusten dut nire burua Hernanin edo behintzat Euskal Herrian bizitzen, eta espero dut ikasketekin jarraitzea, ze gertatzen da nire bizitzakin, ze azkenean nik orain dela 10 urte ez nuen ikusten nire burua bideo hau egiten, eta bazuekin komunikatzeko saiatzen, así que ni esker entzuteagatik eta sorte on ikasketan.